Soragileak leizotz autzora, goiburutik buruntzara. Goiko plazatik bekora eta bekotik goiko plazara. Zure auzoen indar bizia, herriaren arnasa da. Gorandoain, gora herria, muzukan garen azara. Gorandoain, gora herria, muzukan garen azara. Eta amarrean erretreta hartu zenuela, baina erretiratu etzara egin, inolaz ere, hor jarraitu dezu doinuak sortzen eta musikan murgiltatzen dela bat. Eta gehien bat, zuke urtetan egindako lana, ondaiko udalari eskaini diozu, Edonoren eskura egon dezan, eta guk eskerrak eman ezkizugu. Gehiago ezin da esan, ez da, Jose Mari esan dezakegu, handendar kulturgintzan aportazioa ikaragarri egin duena, eta gaur hemen errapudeak, bere sormen hori udalari eta herritarren esku jartzeko, ez? Horrek ere, esan nahi du, Jose Mariren bai handaiari eta bai herritar bezala maitasuna eta kultura, oinarrizko kultura landu duela, hau da, berak guztoz egindakoa eta herritarren esku jartzeko helburuarekin beti, ez da? Inoiz ez beste zerren duke eta hori eskertzekoa da eta eskertu nahi dugu hemendik bai udalan eta herritarrak.